Zuek elkarren antzandia duzuen bikiak zarete. Zu Lurdez oso ona zara matematiketan, eta Kerman berriz oso ona zara ingelesean. Pentsatu zenuten, Lurdezek Kermani matematikako azterketa egingo zeniola, eta Kermanek Lurdezi ingelesekoa. Zuk Lurdez 10 atera duzu Kermanen matematikako azterketan, baina Kerman zuk 3 bat baino ez duzu atera Lurdezen azterketan. Egin genuen elkar trukatzeko zita, ta ustez biok geunden ondo ikasita. Uste dut hobeto da albora utzita, hizkuntza perfektoa da matematika. Norvegian Erasmus behar zen bezalan, ta advanced tituluan, eta berealan, nik azalpen bat daukat ez da hain normalan, irakasleak baino gehiago dakidalan. Horiola balitza, Kerman nahiko grabe, ez dizut sinesten ta harrotuta zaude. Baina hemengo argi, baina gertatu dena argitzeko gaude. Naita egin zenuen edota nahi gabe. Naita edo nahi gaben didazun galdatu, ustez jarri nituen ongi zenbait datu. Inglesa menperatuta 1000 kontaktu, soilik esan aldizut I don't know barkatu. I don't know da, I don't know, dirudi ergela, nire bikiaztu ez bazina bezela, konpontzeko erabat badago bestela, onartuztu baino askoz hobea naizela. Zu beti azkarrenan eta beti lerden, biontzako lekurik ez omen da hemen. 3 atera duzu ta Lurdes bederen, ba aldakizu 3 nola esaten den.